zuzen, abiadura handiko eguna eta gero, lasai, gure lehiaketari begira jartzeko momentua iritsi da. Sofan, non gustatzen zaizun ilusa ikustea? Erdian. Esan nahi dut, sofa, zer daukat horrela L formakoa, eta aprobetxatu nezake L forma, alderi luzen, baina ez dut aprobetxatzen, ez da gizeratik, erdian jartzen naiz horrela txe, Baina eskinatxo baten, manta potolo batekin ikusten esate baterako garaztek eta maialenek zer egingo duten gaur. Bai, gero esaten didatelako jendiek, baina zu ez duz gaur miluzen, baina telebizaren magia, neskak, ze moduz? Ondo, 5. saioa, 280 euro momentuz, eta garazi gaur zer, esperantzarekin, gatoz? Ez daukat esperantzarik. Ez? Esperantzara kondenatua. Ni lista edo... Ez dakit gertatzen dena. Oso ondo, ongitorri neskak. Ni listak ez, hauek... Gugari erabatekoak, baita ere, existenzialistak ere, krisi asko izan dituzelako Asierrek eta Eluskak ongi etorri berriz. Eskerrik asko. Amildegira gerturatu, amildegitik atera eta finalera iritsi. Eluskak uste dut gaur, eta Ilaskik ere sarrena aipatu du, abiadura handiko eguna eta gero patxada, Eluskak patxada nahi du gaur. Bai. Ezta? Bai. Zuzenean zailkatu, emozio gehiagirik gabe. Listo, bai. Bai, Asierri esan diolako, nahita egiten baduzu emozio ematearena, akabo, mesedez, guazen zuzenera. Ea zakua emateko moduan zareten gaur. A ber, eskerrik asko. Animo, Eluska! Animo, bikote! Aner eta Inoa etorri beharko dira abiadura jartzen, batek jarriko duelako. Aner, Inoa ze moduz? Ondo. Bueno, Aner, non ezagutu zarete partxiz online, hau fantasia bata. Bai, esateko xelebria da, baino partxiz pandemia garaian sartu gintun ezagun komun batek talde baten eta partxiz onlinean. Eta partxiz onlineetik miluzera. Bai, lagunak inginan, bizkanaka, eta udalekutan eta ondo gaurten, eta parranda. Ondoko fitxa guzia jatera gau. Partxizean bezala, xe. Bueno, Aner, ezagutzen garalako, bestak beste, antzes lan batekin eta basabil, zaportxu bet. Bai, R eta R. Ibileko zarete antzes lanarekin eta? Bai, bagabiltza, gaur alba da horren kargei gabe. Ondo, gaur bestelako zeregin eta? Bai, gaur bestelan batzuk. Baina oso proposau promoa ere egiteko, Bai, etorri ikustea, Oso ondo eginda. Anerra, Inoa, ongitorri eta sorte honon. Eskerrik asko. Eta ikusagun, gaur ze fitxa jaten duen, ze gertatzen den, mi luze, astera doa! Guere aritu ginelako, etxean, familian, guk beste lagunik eta ezkenuen egin, baina bagoitza bere etxetik partxizean zenbat emozio. Ez pentsatzekoa eta ez sinestekoa, pandemian zer egin genuen, zertare iritsi ginen. Miluzera ere, bai, pentsa batzuk. Ederto, pareak osatzen hasiko gara, hau ere online ez du egingo, baina distantzian bai, nordo amaira. Ni. Garazti hartu leku emezedez, Euskal Etxeak hartuko ditugu, alde batetik, Euskal Etxean izenak hain zuzen be, eta Euskal Etxe horiek non dauden lotu beharko ditugu. Guazen eskak, denpera. 7 bat. Vancouver. Lagun onak. Las Vegas. Oso ondo. Gernika. Sydney. Bez? 7 bat. Rosario. Oso ondo. Gure txoko. Sao Paulo. Eusko Alkartasuna. Berlin. Hartu leku emezedez. Ondo! Nahiko egin duzuen, zestakit bisitatu, bertatik bertara, hauetakoren bat bisitatu ote duzuen, bat bera ere ez, ondo da orduan, 7 bat Rosarion, Euskal Etxe gehien dituen herrialdea da. Argentina bide batez, lagun onak Las Vegasen, gure txeko Sydneyn, 7 bat errerik gabe Vancouverren, Eusko Alkartasuna Sao Paulon, eta Gernika Berlinen 3 asmatuta 30 puntu. Oso ondo! Besteak beste, etorri zitzaizkigun Argentinatik aurreko miluzen lehiatzera be bai, Argentinatik eta Euskal Etxetik eta Euskal Herri etorri eta... Animatu, egin zuten gurekin lehia, beraz, animatu, guztia behintzat ikusten. Horrela gainera, askotan esaten dugulako hemen, gero afaritxo bat eta egingo dugu. Argentinara egingo dugu. Bito? Zatxarra, Oke lapurtxu eran. Hori. Asier Eluska, guazten pareak osatzen, nor joango da? Eluska bialduko dugu maira, eta pareak osatzen Asier geratuko da, gaur hotxekin, soinuekin egingo dugu jolas, berriako estilo liburutik ekintza jakin batzuk aukeratu ditugu, eta dagozkien soinuak. Guazten, denpera.
Putz egitea. Fu. Danborra. Ramplan plan. Osondo? Esertzea. Pot. Eriotza. Pot. Bai? Barre ironikoa. Jai, jai. Jai. Ongi izatea. Aufi, aufa. Esertzea. Apa. Hartu leku mesedez. Osondo? Ona. Errepasorako ere polita, ariketa hau, oso ondo burutua. Danborra ramplan jotzen delako noski. Barre ironikoa, jajai. Emanaldietan horrelako asko entzuten ditut. Ez dakit seinalea ona ote den. Behin batian loiolan, bai? Baita ere, Bai. jai, kasu horretan, esertzerakoan oso polita, adin batetik aurrera, egiten delako, oso ona, ongizatea edo ongi dagoen aufa dabil, putz egitea fu, eta eriotza pot, eta zuek markagailua beteta, 60 puntu! Anerra inoa. Bueno, jolas hasiko da, baina joko hasiko da hemen, puntuak bilatzeko unea izango delako. Aner Zaraustarra. Bai. Ondartza salia? Bueno, udaran da, hotzotza ez da honean. Erreparatzen diozu, bandera egita? Ah, Bueno, Maira nordoa? Ni neu. Haino hartu leku emezedez. Apaino. Ba, Euskal Herriko ondartzetan ikusten ditugun banderen eta euren esanahiarekin egingo dugulako paren jolasa hau. Hainoa, guazen, denpora. Berdea, librea. Osondo. horia, Arreta. gorria, Debekua. urdina, Label ondartza. morea, Kutsadura bakteriologikoa. Osondo. eta gorri urdina. Itxaskirolak. Haino hartu lekuan. Osondo. Haupa. Eta banderak publikoak altxa ditu orain. Zuek zoriontzeko, haze erakustaldia, Bueno, ambizigea, Bueno, Baina Hainoak ondo aukeratuta be bai, Hori bezan morerik dugu, ikusi duzu segula? Ez. Zarautzen? Zarautzen ez dago kutsadura Txapapotea eta izan zen garai bakteriologikoa. batean, ez dakit ze bandera jarri zuten, denak oso ondo osatuta, horia arreta noski gerritik gora, edo bera, ze izaten da, ura gerritik gora ezin dela hartu alegia, berdea bainua librea denean, gorria debekatuta dagoenean, gorri urdina itxaskirolei bideratutako bandera, morea esan dugu, kutsadura bakteriologikoa, eta urdina labelduna, zarauzkoa, labelduna... Ez. Zarauzarrak bai, akaso. 60 puntu, oso ondo! Ondo. Pentsatera hona ez. Esan? Ba, meritu handik ez daukala garriti gora. Hor da. Garriti bera sartzi Ja. izaten da. Arazoak horre etortzen dira. Temperatura hor hartzen da, nola bai deza. Esango Oso ondo. nuke. Eta ura hotza dagoenean, jendea ere isil-isilik egoten da. Bai. Alaxe, aritu beharko duzue zuek, isil-isilik. Arazi Maialen, nor joango da Maira? Ni jugunaz. Ados, Opa, Maialen Grazi. hartu lekua. Ea ba, mintzioak amarrazten, zer moduz modatzen garen. Hortxe kontzeptuak, denbora. Zu, igeri, garbitu, sukaldatu. Vale. Mendiak. Bero, Balea. ez. Sua. Sutea. Manguera, igual. Bero Mendia. gabiltz. Sumendia. Oso Laba. ondo. Kain, Garbitu, erratza. Fregona. Bai. Makilla. ondo hori da. Amona zarra. Amona. Gizon zarra. Magoa. Ada madrina. Aztia. Aztia, sorgina. Oso ondo hori bai. Zu? Medikua? Ez. Gidatzen? Istripua. Istripua? Gidatzen? Kopilotoa? Denda? Zagit. Zu, gidaria? Maialen hartu leku Bilbo zen, Lekua. bai ez dakigu berata gidaria zer gertatzen den Bilbon. Bai. Zer bai, Maialen Bilbon. Eta istripua da ipatu da. Istripurik izan duzu azken aldean? Sustotxo aukin nun kotxakin. Bilbon. Bueno, bidean.
Bai, zegitz daizun sorgin bat agertu. Eskoba hankartean zuela, erratza, oso ondo. Bi asmatu dituzuen eskak, oso ondo dau, 40 puntu zuen markagailura. Oso ondo. Utzeko irazu berrikuspen feminista bat egiten, Miluzen? Noski? Sorgina feika da. Listo. Begira. Makuntza. Denok Yasta, bizi. oso ondo geratu nahi. Asier Eluska, zegoen txanda. Begira. Izi egiten. Bai? Asier joango da maira orduan. Eluskak ez du sufritu nahi, besterik ez dio eskatu gaurko saioari. Hori, ni jala zai, Hau kontzeptuak zuzenean asmatzen ditugun. Ia martxarekin. Debora! Indartsua, gimnasia itia, igeri, nun baitzen gimnasioa. Vale. Ondo. Zuaitza, arbola, platilua, platerra, maia, eserlekua, taburetia, Ez. jun nun baitxera, punto batera, egan egin, Ez. igeri, pertsona bat, jun, korrika, Hobe bai. Zer falta zen, oian. pertsona bat, gorputza, besotan, giharrak, zaietzak, Vale. Ondo. Imintzioka. azperena, egaizian jun, susiria, zu artifizialak, eskaputxoia, Ez? ze metxerua, txuskerua, egaizian lora horrek fufu eitxekuak. Hartu leku Asier, mesedez. Bueno, txintzeta geratu zaigu. Asmatu barik eta magia zen. Untxi bat edo. Eta proposamena gure reaktorei fufu eitzeko ere jarri noizbait. Igual agertuko da. Magoena beti beste keinu bat. Hau. Bai. Beti. Bai. Ez dagoat ezer, ez dagoat ezer. Bururatu inbarro. Bueno, baina alere ondo, Utziko didazu... Beste aldarri bat egiten, Beste aldarri bat egiten, Bota. guztiz kontrako gara. Asier, ze beso. Baso zaina da, Eta bi asmatuta 40 puntu. Ikusten duzu, nire abadikoan guztia zertzen da. Denetik. Osagarria dau. Asier baso zaina delako, eta hartzen bat baletor, berak, torri ona, basoa zainduko dut eta. Markagailua zaintzea komeni, Aner eta Ainoa, egia da, emanaldietan zuzenekoetan Aner aritzen dela, holtzan. Imintziok ere bai? Ez, Ainoa hartuko du paper hori, oso no, hartu lekua ba, nahi duzunean. Hemen ere, bestaldean ere lan egin barra dago Aner, beraz. Aukera bota Aner guk lagundu alizateko? Hori da, Ainoa prest, kontzeptuak ere bai. Debora. Botaka. Osondo? Bizkarrian dakazu zerbait igeriten naizea masajia. Osondo? No. Marrazten. Itxasua. Imintzio barik. Itxasuan dago, barku bat, zerrikeia, saria, pertsona, baltsa, naufragua. Ez? Gertu gabiltza. Zer dago, eguzkia da hor. Itotzen nahi da, naufragua, nekauta dago, koltsoneta, igeringo, haino aldau, urrengoa. Zer da, loriak, lore bat. Ondo marrazuta, Zer da hori? Ai, no. Pertsona bat, jateko da hori. Bai. Janiten da, galleta bat. Karratua txokolatia. Txokolatia almendrakin. Eko aina. Lechuga bat. Ona, eta kombinazio hori ere probatzeko dago, txokolatea eta letxua, erizateke txarra, bai. Oso ondo, ba, beste bi, zauek be, beste 40 puntu banatu behar ditugu iziliten. Eta hitz eskutua dator, mega puntua pilatuko ditugu, tribaren berben aurretik lasaiago ibiltzeko. Nordu Maira? Ni. Guazen, Maialen. Eta bestaldien garazi, hor izkutatzen den hitz zehatza asmatzeko prest, denpera. Saltxan, Ez dakit. beltza, Txipiroia.
Ezurrak, Kaltzioa. guztiak, Eskeletoa. Oso ondo. karta, Jokua. utzi, Ez dakit. paso. Liburua, Liburu denda. aditza, Irakurri. Liburu denda bi hitziren. denda, Erosi. handia, Supermerkatua. aldapa, Bera. sinonimoa, Hartu leku mesedez. Bai, eta ogerzat ere pizka beranduago eman dugu, baina egia erreskadan horrela liburu eta denda biak bota Bai, ditugula, bai. horregatik eman dugu txartzat, hori bai, aurretik lanak ondo eginda, eskeletoa ere, etxekoa zaituen hitza, 3 asmatuta, 60 puntu! Asier, Eluska, nordu emaira. Guazen, hitz eskutuaren txanda, bigarren bikotaren zat, eta ia, asmatze ditugun guztiak, guazen denpora. Zibilizazioa, Grekoa, sinonimoa, erromatarra, sinonimoa, klasikoa, grekoa, greziakoa, ariketa, fisikoa, mentala, denbora pasa, liburuekin, ikasi, unibertsitatean, ez dakit, pasau. baso. Ikerlaria, Nobel, zientzian, fisika, Einstein, Hartu leku Asier, mesedez. Xamurrenak ere ziren, egia guztia aitortze aldera, eta gertu ere ibili gara, baina gertu ibiltzeak ez du askotan nahikoa balio izaten, punturik bat ere ez. Lastima. Aner, Ainoa, hitz eskutuan, ia lortzen ditugun puntuak. Bai. Bizko rabiatu da, Bai, hartu leku mesedez. Ensaiatu duzu, Ainoa? Zezelan? Ez, Partxiza bai Ensaiatu hauez. barik. Aner, zerte dugu, guazen denpora. Herri asko. Azukria, goxokia, bestia, bomboia, azukria, gatza, Oso ondo. jardina, belarra, geranioak, loreak, asko, lorategia, Oso ondo. No. atutxa, Carlos, olasagazti, aizkoran, beraiek, aizkolariak, Oso ondo. No. kafia, esnea, suabio, kafesnea, poltsan, ez dakit, poltsan, Ea zen, hartu leku mesedez. Aner, Bai. Eta egia da hor, inintziotxo batek ere alde egin digula, eta berez, bueno, hortxe ginen. Tea, ez da sartu, lastima, aurreko 3 bai, eta nola sartu ere, 60 puntu zuentzat. Oso no, oso fin. markagailuak nola duden ikusiko dugu, 130 puntu dituzte Garaztik eta Maialenek, Asierrek eta Eluskak 100 puntu, eta Anerrek eta Ainoak 160 puntu. Bai, eta aurrera, tribolen berbetara egin aurretik, nire elkartasun osoa adierazten diot Eluskari. Ze gajoa ja ikusi da markagailuak nola duen, hasi da sufritzen berriz ere. Saio lasai bat, besterik enuen eskatzen. Ez da posible. Zer da Eluska? Ez dakit. remontatzea gustatzen zaigu. Bestiena arresa dira, baina... Norberaren Betikoa, betikoa. Tribolen berbetatoz. Gozen gozatzera. Eta batez ere adi irakurtzera, eta ia lotura egokiak egiten ditugun. Garazi, zeuaz hasi, lehenengo panela dator denpora. Zorabiatu, alditxartu, larrainen, Engoxatu. goaitatu, hegoaldean. Berriro esan dezakezu? Goaitatu, hegoaldean. Zain egon. Mozkorraldia, orozkon. Petela. Zorabiatu, alditxartu, larrainen, engoxatu, goaitatu, hegoaldean. zain egon, Mozkorraldia, orozkon. errebilgura, Zorabiatu, alditxartu, larrainen, Engoxatu, goaitatu, hegoaldean. zain egon, Mozkorraldia, orozkon. katua, Usaindu, aezkoan. asmatu,
Geldi dabilena ondarroan. Betela. Ardi esnea, ondo. Ondo usainduta, Eta errebotearen garrantzia proba honetan, azkenerako Asierrek eta Eluskak eta arnaz pixka bat hartzeko aukera ere bai, 50 puntu! Eta erditik abiatuko da. Bigarren panela bai, komeni ustea. Asier, bai? Guazen, badator, denpora. Barrez lehertu, iparraldean. Irri zurratu. Zatoz, Luzaiden. Txauri. Duela gutxi, Zuberoan. Orain berrian. Arramazka urratua Azparnen. Zarramikoa. Estropezu egin Goizuetan. Zipatu. Bikainki Beterrin. Zirdila. Barrez lehertu iparraldean. Irri zurratu. Zatoz, Luzaiden. Zauri. Duela gutxi, Zuberoan. Orain berrian. Arramazka urratua Azparnen. Zarramikoa. Estropezu egin Goizuetan. Zipatu. Osondo, bikainki gaingiroa zelako. Eta ia, Seguritasun. aurrekoak asmatzen dituenean, gero errepasatu ere egin behar direla. Eta errepasoa bikain burututa, Eluska 50 puntu! Aner, Ainhoa, komeni eustea. Ia. Hirugarren taularekin hasiko gara, Aner, zeu hasiko zara, sorte don denpora. Isilpean esaten den gauza altzurukun. Kuxelua. Kexatu ermuan. Toton egin. Isilpean esaten den gauza altzurukun. Kuxelua. Kexatu ermuan. Txutxa. Garazi. Isilpean esaten den gauza altzurukun. Kuxelua. Kexatu ermuan. Tonton egin. Isilpean esaten den gauza altzurukun. Kuxelua. Kexatu ermuan. Ilietia jo. Ondo aio arratian. Zelan? Ondo aio arratian. Toton egin. Listua erronkarin. Txutxa. Neska bizkorra Zaldibarren. Marti Ollanda. Eta erregotearen garrantzia beste behin, triboren berbetan, Garazi eta Maialenen markagailura, lau zuzen asmatuta, beste 50 puntu igo direlako. Eta markagailuak honela geratu zaizkigu. Irun eta Bilbon 170 puntu, Donosti Eskoriatzan 200 puntu, Zarautz Lezo ukitu dugu 160 puntu. Nola aldatzen diren gauzak, demora gutxian, Aner eta Ainhoa 10 puntura hortxe geratu gara. Orain artekoak eginda, pozik dena den? Bai, oso. Polita ziteken, Punta etorria. jaben etorrita segitzea, eta ia harreman polita sortuko zela. Bueno, Miluzen sortzen ezena, hemendik kanpo ere sortu liteke, partxisean esaterako. Egin genezake beste taldetxo bat. Hemendik aurrera, erre ikusteko aukera ere izango dugulako, Aner. Hori da, etorri eta ikusi ezagin nun dakau, baina... Hori da. Bai, etorri eta ibiltzen zara be bai, arratsaldean ikusi zaitute bai, Bai, It's Okay bai. programan, zein bidea ematen didazuen, Bai, urkota ba. biok zauzinien, neu begongo nintzen egun baten gonbidatu. Torri, nik Zegoan jungo nahi. Nori, zu torri. Oso gustora ikusten zaituztet eta. Aner, Ainhoa, eskerrik asko etortzi herren, plazer bat izan da. Plazer, Eskerrik mila asko. esker. Eta tribuaren berben osteko emozioak eta baretzen ari garen bitartean, bidaiatxo bat egingo dugu Edimburgora. Oso ondo. Ze leku ederra, Enaiz Edimburgo. inoiz egon, baina gaztelua ikustie hor Bai, daukat bai. egiteko zerrendan. Pena bakarra joan itzela bakarrik. Eta hor deskubritu nuen bakarrik bidaiatzea, ez dela niretzako, Nire gustatzen zait. Fusimelako gaztelua eta partekatu nahi nuen eta inorrez bestaldean. Dena dela, Edimburgon bertako Heriot Watt izeneko unibertsitatean aplikazio bat garatu dute, Indilan izenekoa, doakoa da gainera, eta Europako 6 hizkuntzak gutxitu ikasteko aukera ematen du. Ondo? Indilan, tartean euskera dagoela, gainera. Indilan aplikazioaren bitartez ikas daitezke hizkuntzak, eta herrialde bakoitzeko kultur, bestelako ohiturak ere, ezagutzeko aukera ematen du. Jakizu, Indilanen, esan bezala euskara ikasteko aukera badagoela, eta euskaldunon tradizioen atalean, pintxoa, poteoa, eta pintxo-potea, denak aipatzen direla, beraz, Edimburgon ere izango dute gure giroaren berri. Oso ondo, kontuan hartzeko moduko proposamena Ja. zalantza barik.
Bigarren fasera gure bi taldeekin iritsi gara, zerotik hasiko gara. Bi talde dinegu, Garazi Maialen, Asier Eleuska, ja, ez dakit laurok batera zoazten, edo bikoteak zareten, edo hortxe. Ja laguna gara. Laguna. Bai. Definizioetara orain, Garazi eta Maialen, badakizue nola den hau. Animo eta denbora. Makilaz bola kolpatu eta maiko zuloan sartzean datzan jokoa. Bilarra. Oso ondo, banderak zutik eusteko kokatzen den aga. Eta A dauka. Banderak non kokatzen dira? Bai, saiatu? Langa. Masta zen Asterix eta Obelixen aberria. Ai, Galia. Oso ondo, doktrina baten inguruan sortutako erakunde itxia. Eliza. Sekta. Zuzen, bertsoaren puntu bakoitzaren bukaera. Rima. Ez, rina. Ez da kabitzen. Oina. Oina bai, ura jo eta rataplan entzun. Labarra. Ez? Itxas labarra. Ura jo, Rataplan entzuten bada. Danborra. Hori bai, ostoek sortutako. Rataplan. Oso ondo. Zer esateko? Ideologia pixka bat ere sartu duela Maialenek hor, sekta, eliza. Bost neskak 50 puntu zuen markagailura, oso ondo. Bitartean, Asier Eleuska barreka. Bai, ez da? Bitartean, gozatu. barreka, bai. Ondo legoke mihiluzeko sekta bat ilazki? Bagara ja. Bagara, Ja. baina zentzurik onenean. Hori ba. Hemen, elkar maite dugu, eta ezkara egun handira iritsiko, eta alako promesarik ez du egingo. Zaku handira bai, Horra iritsi nahi dute Asierrek eta Eleuskak, ea ba, definizioa pilatzen azten garen. Ia ba. Ados, Bai. denbora. Maukarik gabeko jaka. Txalekoa. Ondo, ahotsak galtzea. Afonia. Ai, edozein idazlan banatzen den ataletako bakoitza. Kapitulua. Primeran, mendizaleek piko izoztuak igotzeko estimatzen duten tresna. Violeta. Oso ondo, digitala sortu aurretik aspaldian paperez osatzen genuena. Al, hasita. Albuma. Oso ondo, isa izpien bidezko argazkia. Radiografia. Ondo esan da? Radiografia. Hori bai. Askok haragiaren ordezko gisa jaten duten soja gazta. Tofua. Tofua, ibilgailuen jatetxea. Gasolindegia. Gain, 31 dituenetako bat da. Maiatza. Etzaigu sartu. Eta sartu. Baina maiatza Maiatza zen, zen, ondo. Zortzi, bikaina Asier Eleuska, erakustaldia definizioetan, 80 puntu zen markagailura, oso ondo. Erokizikoetara goaz, neskak, bai. Tentei hartzen zaizkit, Garazi eta Maialen, mugimendua be, bai, onartuta, hemen, dantzabe egin aldan. Itzegin ezala gorputzak, libre. Txekoek idazten digute uneoro, bueno, ni gelditu kalien bai, esaten eroglifikoekin asko gozatzen dutela. Bai, ez da? Bai. Ba, segi gozatzen, Hori, lehenengoa. Beldurra duenez, ez da, Etorriko? Ez. Sartu? Barrura sartu? sartu badera Ausarta? sarti. Ausartu. Ausartu bai, oso ondo. Bai. Urra ikusten denuen eta urrearen simbolo kimikoa eskatzen denuen. Hau, sartu, aurum. Hau, sartun. Ondo. Polita da, aurum, beste izemat ere badela. Zemat lata. Ikusi ditugun. Ikusi bakar. Ikusi bakarrik. Eroglifikoa, bigarrena, ateioka, denpora. Asko gustatu zait. Zu baderantzunan zati? Suitza. Zubiltzailea. Suitza. Suitza, oso ondo. Asko gustatu zait. Zu, eta gurdel jokoan hitza behar genuen. Suitza, egon da, Suitzan? Bai, Bai, Maialen non? Ginebran. Ah, Bai, pasa baino ez. bueno, ikusteko daukagun beste tokietako da, oso politai da. Garestitxo ez da? Bota irabazten dugu. Ah, begira. Ondo. Garazi barruk erantzuna. Hori da. Horretarako eroglifiko asmatzi komeni. Hirugarrena bat orden, para. Elizan jotzen du, Kanpaiak.
Gano. Gano, bada erantzuna. Gano. Organoa. Organoa, oso ondo. Hor, ikusten genuen kanoa bat, eta kari, ordezkatu gegatik, organoa. Oso ondo. Sekulakoa, 3 asmatuta, 90 puntu. Bale. Asier Eluska beste horren beste. Asko posten dira Asier eta Eluska puntuak biltzen dituztenien Garazik eta Maialenek bestak beste sokatiran, gero lapurtu aldielako be, bai, ezta? Hau, talde lana da, azkanien. Karo. Asier Eluska basi zeupe biltzen, ia bestientzat baliogarriak izango diren, be, bai. Lehenengo hieroglifikoa denpora. Austrian ikusi dut. Tiro, lesa. Tiro, lesa. Oso ondo. Tiro hori ikusten genuen. Lesarako zubigaineko zoragarria. Lesaka. Ez genuen behar, tiro lesa. Bale. Xabier Zaldiaz beriz ere gogoan. Bai, niri be bai. Eta bere kantuak, ez da? Bai, hitz eskuturako pres gaude. Bai. Oso ondo, loralari, lolo. Eta bar. Bigarren hieroglifikoa denpora. Non dago satorra? Julio. Julio, Zer egiten? Jakin, Anlo. Lo bada erantzunaren zati momentu baten. Han be bai. Zuloan. Oso ondo. Agertu zaigu dut baino gehiagotan. Zu, lo, an. Oso ondo. Asier Eluska, esateran ninduan Julio Iglesiasen kanta sartu nuela beste egunien. Beretan? Nire zerrendan, bai. Entzun nuen hortik. Oso polita dauka, Entzun nuen hortik kanta bat, eta esan bat, ai, zego Julio Iglesias entzuteko. Bai. Bueno, ya está, aztu, Vale. Hieroglifikoa, denbora. Nola duzu izena? Kar bada erantzunaren zati. Rupi. kar taldea, Ez, rugby bada, baina zehazki zer. rugby, kar, Talka. Ez, Toke. Izena. Burruka. Izena. jokaldi bata, izen bat auka. kar, melea, karmele. Bai, bai. Melea zen orduen izena, Karmele. Oso ondo, postu zara benetan? Ez, da emozioa. Ze, esaten dugu ze importante den, pistari erreparatzea, izena kartalde, zakigu, ba? Melean sartuta hori bai, eta beste 90 puntu zuen zaten. Oso ondo. Erakustaldia. Esaldi gehioretan bardina ingotzut. Ados. Eurek asmatuta. Ja, igual belarrira bai ez da sentitzen dute. Baina esan dakoa, emozioa, ez ditugu kontrolatzen. Batzen gaituzten emozioak. Txalo bero bat, deberi. Jaten ematen dizunari, ez da? Bai, hau da berriztatuko dugula. Korporativismoa, Gabonetatik eta oso gero ondo. batzen gaituzten. Esaldi bihurriak orain, Arazi Maialen. Ea ba, denak osatzen ditugun. Lehenbizikoa, denbora. Kudeatzea. Ez, Gizakiok ez, elkar jotzen. ez, Amaitu, ez. ez. Posible. Balitz. Gizakiok Gizakiok. Ez genuke. Ez, posible balitz gizakiok. kudeatzea. Kudeatzea. Elkar jotzen amaituko genuke. Oso ondo. Oso ondo. Oso ondo. Tartera zei berriz ere oiua barkatu egiazki. Ez be bikain. Eta gure publikoa be, pozik, Bai, wow. hori da. Oso ondo. Bide batez, Garagune zentroko Hau, publikoa. pasuek! Bizkotxo jale amorratuak. Egia da. Eta ala jotzen dute txalo, Bai, bai. Eta ala egite dute barre. Joan garelako gero gu ere bila. Ez ez dau. Ondo dago. Bokalen txanda orain. Demora. Mila. Mila bederatzeon. Bederatzeon. Eta 93an. Eta 93an. Ez da han. En. Ez da en. In. Ez da in. Ondamendia. Ondia. Eragin zuen Euskal Herrian. Hau, pasuek. Ai! Oso ona. Garazi Maialen bikain. Oso Marka sartuta ondo, eta bikain. Bai. Eta ari dira ja, Pistak eta interpretatzen, oraingoak, horrengo saldia, antolatzera. Demora. Gatiburen. Kontzertuetan. Ere. Ez. Eginda. Ez. Gogotik. Ez. Berdin. Berdin. Du. Gogotik eginda ere. Gogotik eginda ere. Oso ondo. Arrasta ezberdinak pilatzen ari gara guztiak, oso baliogarriak, bikain. Ja. 3 momentuz. Ia Zorra, laugarrena lortzen duen. Bai. Laugarrena bokalak. Ea ba,
Denbora. Oraindik behintzat ez da. Oraindik behintzat ez. Ez du. Inork ikusi behetik gorako norazkoan. Behetik gorako norazkoan. Zerra hau. Erakustaldia. Ederto, 4-lau eta 120 puntu zuen markagailura. Garazti Maialen, posible balitz gizakiok kudeatzea elkar jotzen amaituko genuke, 1983an ondamendia eragin zuen Euskal Herrian, Gatiburen kontzertuetan berdin du gogotik egin dere, oraindik behintzat ez du inork ikusi betik goranzko norabidean, zer da? Euria. Euria. Ikus ezagun? Oso ondo! Komodina! Neskak, oso ondo. Euritan dantzan, euritan, ja, atera zegu, sardu izuzenen, ez Eta eurize goitxe bera, amak beti. Bai, Eurize da, goitxe bera. Bai. Mondo, goitxe bera, beti gora ez. Puntuak ere goiti bera, Asier eta Eluska, beste hainbeste pilatzea komeni. Beti gora. Ados? Bai. Ea ba. Lehenbiziko esaldia, denbora. Galbidean, Ez? itxaso, Ez? munduko, ez? itxaso. honen, Ez? Hilda. Sartu beste bat? baina itxaso dago Ez. munduko eraginez, Ez. bat dago, Ez. ez, Ez? Oso ondo? Ez. Ez dago. Ez dago. Ez dago. Ez dago. galbidean, Galbidean? Baina, Ez dago galbidean. dago baina- galbidean. Ez hori! Zenbat lan ez horrek. Bai. Bai, Igual esan marko dut, not. Beste hizkuntza bat. Claro. Ondo? Vale. Ondo. Sistema hori. Bueno, Charles Herrera zara. Bueno, zuzendaritzarekin komentatuko dugu, ez bada. Momentuz, datorrela bigarren esaldia. Demora. bada, Bada. sukaldari, truk, T eta R artean bokal bat. T eta R artean bokal bat. tark, Ez da tar. Tarteka. Ez da tar. truko, Ez da- triko, Tartean bokala. Sukaldari tarteko, bat ez da tar. ospatu egin dena mundu. Turkiako. Horlakotan tar, ter, tir, tor, probatu denak. Tartar. Hemendik esatea erraza dela. Tercer. Tartar. Turkia. Bai. Ja ba. Venga, bigote. Hirugarrenari, Buelta eman behar diogu honi eta. Bai. Demora. nabarmena da, Ez. Pertsonek. Ez. graziarik, Ez. Honen. Ez. Honen falta. Hoi gabeko dutela esan pertsonek. Ez. Esan? esan, Esan. gabeko, Esan. Oi. Esan da. Esan oi da. pertsonek, Esan oi da. nabarmena dela, Ez, esan oi da. Erra. Itz solteak. Bai, eta egia da niri ere harrapaladan ari zen zaizkidanean denak ere zidala harrapatzen. Sentitzen dut. Laguntzeko nau, kontratzen Eskerrik asko, zara? mi esker, beti, Ni ere bai, Kontratzen zara? Ni ere hortarako nago. Oi. Ez dizu laguntzen, baina hortarako nago. Berez, Bai. esan dut. Saiatzen Bai, ez. Oso ondo. Lizentziarekin bakarrik. Fenomeno. Hogatu gara ho. Bat Asier behintzat Eluska. hori, ezta? grabatuta, Astea izaten da, Da. Baina, zita segi. Ea bazten garen? Demora. Ze, ez da. Ez da. ez da komeni, Ez da komeni. botatzea, Gehiegi botatzea. ez, Ez. errezetantzako, Erreze. Tarentzat. Errezetarentzat. ez da osasunarentzat ere. Ez da Oso ondo. osasunaretan ere. Hori bai. Vale. Hasi eta segi. Bai. Bat, bai. 30 puntu, bai. Asier eta Eluska. Eta arrastuak dio. Komo dina jokoan, Ez da komeni gehiegi botatzea, ez errezetarentzat, ez da osasunarentzat ere. Zer da? Gatza. Gatza, ikus dezagun. Bai. Komodina, oso ondo. Baize, bakarra asmatu duzu, baina pista ona zen oso. Eta Esan oida graziarik gabeko pertsonek honen falta nabarmena dutela. hori da. Eta Gatzik gabe. Turkiako sukaldariek arrainari botatzen dira tablan asko. Horrela egiten du. Bai. Pam, oso famatua. Salt ba eta, bueno. Oso ondo. Ani pentsat jaten da bin platera. Baina Turkiako bera, xefa bertakoa da. Abitu maialere Eta bai. oso ezaguna egin da horrela gatza botatzen delako. Oso Ez duzu ondo. ikusi alakorik. Bueno, Twitter. Gizoko moduko hori. Eta gatza izango dugu sokatiran. Seguro. Garazik eta maialenek 260 puntu. Asierrek eta Eluskak 200. Eta komodun dana. Hori da. Iaia berdinduta. Baina berdinketarik ez. Asier Eluska zeuekin hasiko gara. Azteko prest? Venga. Etxien? Bai, etanok. Venga, guazen, sokatirara. Asier Eluska.
Andereño dator. Andereño iazki. Zorte hon, bibikotei. Denpora. Zein kromosoma da berdina ugaztunen sexu bientzat? Ixa. Bai. Garazti Maialen, denpora. Zenbat dira puntu kardinalak? 4. Osondo. Asier Luzka. Denpora, Europako zein herrialde du dibortzio tasarik handiena? Frantziak. Luxemburgo, zer ziren ofizioz Belengo estalpera joan ziren Antxon eta Peru? Artzainak. Osondo. Haze bikotea. Antxon eta Peru. 27 puntu joan daizkigu. Bueno, akatxelarririk ez dugu egin orain arte. Eta horri ustea komeni, ze momentuz egia da, markagailuak iraulita dauzkagula 285 puntu Garazik eta Maialenek. Animo neskak. Denpora, zenbat ordukoa da Ipar Euskal Herrian lan astea? 35. Osondo. Asier Luzka, denpora, zein unitateri eman zion izena Alessandro Volta asmatzaileak? Voltioari. Osondo. Eta zenbat voltio hemen, piztuta da martxan jarrita, soka batera eta bestera dabilelako bizi-bizi, eta eskertzen da hori, ikuskizunaren ikuspegitik. Noski, segi bizi orduan, animo neskak. Neskak denpora, tenisean zein da Grand Slamik zarrena? Wimbledon. Osondo. Jarraituko dugu, eta denpora, zein da Vatikanoko estatuburua? Aita santua. Osondo. Garazti Maialen, denpora, zein dirurekin ordainduko duzu pinta bat Belfasten? Euroa. Libera, nork idatzi zuen Orient Expresseko hilketa? Agatha Christie. Osondo. Eta hemen asko jota, agatxak 2 izaten ari dira, Ez besterik ez daukazue oparitzekorik bat ere, 271 puntu Garazik eta Maialenek, eta berdintzerako joera hartuta Asierrek eta Eluskak ia 200, beraz, eutxi dauzkazuenei. Denpora, zertan ibili zara bezperan, bestondoa baldin baduzu? Parrandan. Osondo. Garazti Maialen zeuen txanda eta denpora. Zein kontinentetan du jatorria eukalipto zuaitzak? Asia. Ozeanian. Nola du izena Otsagabiko ermita borobilak? Amodina. Osondo. Muskilda. Eta ermitatik bertatik komodina iritsi da, muskilda. Jaskik esan bezala hori zen erantzuna. Erabili dugu eta ondo erabiliz, egia da puntu sorta handia zijoala bestaldera. Eta gerturatuta, 245 puntu alde batean, 215 bestean, Asier eta Eluska gainera, komodina eskutan dutela. Asier Eluska guazen denpora. Arrisku kirolek zein hormona aktibatzen dute? Serotonina. Adrenalina. Zein elementu kimiko adierazten du H ikurrak? Hidrogenoa. Osondo. Garazti, Maialen, Bai, guazen, denpora. Zein harrirekin egiten da urtero Donostian harri jasotze, txapelketa? Granitoa. Igeldokoarekin. Nola deitzen zaio etxetik lan egiteko modalitateari? Telelana. Oso ondo. Asier Eluska, denpora. Zein da Maialen Iriarte politikariaren jatorrizko lanbidea? Kazetaria. Oso ondo. Nola ari diren, Bi taldeak ere, estu, eta etengabe bikotekidez aldatzen ari gara, Garazik eta Maialen, zuen txanda orain. Denpora, zein aldetatik hasiko zara idazten hebreeraz? Eskumatik. Oso ondo. Asier Eluska, denpora. Zenbat kirol proba egiten dira pentatloian? Post. Oso ondo. Garazti Maialen, denpora. Zein da bitxisuaz, plateraren oinarrizko osagaia? Porrua. Oso ondo. Asier Eluska, denpora. Non bizi da olentzero kondairaren arabera? Mendian. Oso ondo. Eta aipatu duzu helen, serotonina edo adrenalina gehiago kasu honetan, adrenalinikoa izaten ari delako sokatira, 21 segundo besterik ez, 254 puntu alde batean, 206 puntu eta komodina bestaldean. Zortean eskak. Neskak, denpora. Nola izendatu dute Euskal Herriko zinema indartzeko sortu den ekimenak? Paso. Gure zinema, zein urtetan aldatu zuen izena Facebook konpainiak Metara? 2020an. 21. Zein formula erabili izazten dira ipuin tradizionalak? Bazen behin. Bai. 55 puntu galduta, urrezko puntuak galduta, aurre hartuta dira Asier eta Eluska komodinaren jabe. Asier Eluska, denpora. Zein zuaitz motak biziraun zion Hiroshimako bomba atomikoari? Komodina. Oso ondo.
Ginko bilobak. Eta zer den, komodina eta zenbateko balioa duen, 2 segundo besterik ere falta ez direnean, eta hortxe puntuak bezaldera pilatzen ari ziren horretan, geratu baita denbora, soka norabidez aldatuta. Neskak, 2 segundo animo. Neska, guazen, zema puntu maten ditu saskibaloiko saskiratze arrun batek. Osondo. Eta etengabe errepikatzen den historia, sokatira estuak, sokatira ikusgarriak denak ere, eta oso bizkor bai alde batean zein bestean, baina egia da, denbora bukatzen denerako, Maialenek eta Garazi 217 puntu, Asierrak eta Eluskak 243. Estu. Azkenien sokatira nago eskalako aldia, Garazi Maialen bikain gabiltz eta lortuko dugu seguru. Urrengo biluzen arte. Agur! Lau saio, eta segidan lau final. Asier eta Eluskak jokatuko dituztenak, eta Eluska oraindik ere sufritzen, aizue? Bai. Beti finalera iristeko? Bai, aberria behin gontan ero ikutu ez. Baina hau gozatzeko tartie da. Hau jolaserako tartie da, ez da? Hau zakuaren bila. Mino, ja, ez? Gero komitxiko jolasten, ez? Baina ja, dio, ez da? Irabaziko dugu ja, ez da? Ondo legoke, esan dakoa, lau saiotatik lau finaletara zairkatu zaretelako, gaurkoan 223 puntu pilatuta gainera. Denera, argi, lau zifra ere konkistatu ditugu, 1.090 euro irabazita. Ondo? Eta hori gutxi balitz gaur, zakuan jokoan ditugu... 5.611 euro! Ondo! Gure lehiakide, ez dakit, ilusteko olimpiadatan olimpikuek. Zinatekete, Olimpiada veteranoek. Olimpiadatan veteranuek. Ondo, Eluska zer? Nabaritu diraztu ja, zeri buruz? Benetan, beldurra zauzka. Zaiezte, ja ikusten zauz. Paris 2024 urrengo joku olimpikoak. Ja, hori ez duzu egaldetuko. Ia zer gertatzen. Bai. Orain datorrenarekin, zakuaren bilaguaz. Euskal Olimpiar kirolariekin egingo dugu jola, zeremuak hiru hauek. Sydney 2000, Beijing 2008, Rio 2016. Gaurkoz, Euskal Herriak bere selekzio propioarekin ez du parte hartzen olimpiadetan, baina kirolari Euskal Herritarrak ikusten ditugu. Euskal Herritarrek bai parte hartzen dute. Olimpiar Jokoetako 3 edizio hauetan parte hartu zuten 7 kirolariren izenak emango dizkizuegu, zuek bakoitzak parte hartu zuen edizioan kokatu beharko dituzuen. Gabriel Espartza. Zinen kokatuko dugu? Kokatu. Bai. Bai. Igual da modalitate bat, kirol bat gehiagin jarraitzen ez dauna, baina bueno, ez da gita. Zinei? Bai? Bai. Urrengoa. Eneko Llanos. Eneko Llanos hau bai, hau triatleta da. Bai. Esteizkoa okerrezpanago. Ez dakit ba. Zer. Nik 2016 joko nuke eta 8an ere posible izango litzak, ez? 8an oso gazte baino. Masei gehiago. Bai. Bai, ez? Bai. Urrengo kirolaria. Carlota Ziganda. Golf jokalari, Naparra. Bai. Zaguna itxejat izena, baina... Nahiko, bueno, berria. Berria ja ez da baino. Gaztea bai. Gaztea bada. Maseian garriko nuke nik bai. ez? 2008an oso, ez dakit, uste oso ume izango zen. Asier Maeztu. Okerrezpanago pistako txirrindularia. Bai. Ez da gitxo. Asier Maeztu. Gazte izena dauko, hori bai. Baina... Itartean igual. Zortzi? Bai, zuk? Ez dakati geraripez. Horreko Beijingen. Bai. Beijingen, jarri dugu Asier Maeztu. Urrengoa, Iker Martínez de Lizarduy. Ez dakit norra. Donadonengo? Ez que sekula ez dut entzun izen hori, orduan ikurrutirago kokatuko nuke. 2000? 8an edo 2000, zuk aukeratu.
atona dona, nola, Venga. nero begisak itxita. Venga. Ben. Bai, venga. Urrengo Euskal Olimpiar kirolaria, Ane Santesteban. Txirrindularia, aktiboan. Hau berrexa, ez? Bai, Gertukoa, edo? maseikoa izango Bai, da. ez, nire izango naban, Zortzian gazte xamarra izango zen. Masei, bai. Masei jarriko. Eta azken kirolaria, Lauriane Lizar. Lizar. Zuten entzun, Besta. parraldeko horretez. Bai, ez dirudi izena baina. Ogean Lizar. Ez dakit. Osea, benetan. Maseira joko nuke. Amasei. Uste dut, ez dakit. Bai, mototzu palpitua. Ba, ez dakit. Nik ariketa hau prestatuko banu, gehiago ipiniko nintuzke, ogarreko Hamasei nintuzke berriak, Bestean hain zaharrak baino. Bai. Ez dakit, beste bi haiek eran jarri ditugunak, bueno, Ja. ikusiko dugu baino. Bueno, amasei mongotzat? Bai, Bai. venga. Kokatu ditugu, gogoratzeko moduko ariketa dalako, naiz eta jakin, batzuk kokatu dituzu egoki, baina, klaro, non ikusita. Karo, Sydney, Beijingen, Rion, 2000an, 2008an, 2016an, adinan arabera, Lauriane Lizar. Errukbilaria. bai. Rio 2016? Bai. Hori da. Eta zera batean etzen Riora joatekoa, baina beste jokalari baten lesio baten ondorioz, azkenean. Parte hartu zuen. Kirolari baigorriarra. Ane Santesteban kokatu duzu, Asier, badakizun orden, Bai, txirrindulari. txirrindularia. Bikaina. Bikaina. 2016, Rio. Osondo. Eta estreinakoz, gainera, kalkuluak ondo eginda, hauek izan ziren bere lehenbiziko jokoak, azkenekoetan Tokion ere, parte hartu du. Gabriel Espartza. Taekwondo egiten du. 2000 urtean Sydney? Bai. Gehiago da, Olimpiar joko horietan, domina bat eskuratu zuen kirolari Euskal Herritar bakarra izan zen, bera. Kirolari Nafarra. Nafarra baita, Carlota Ziganda. Golf, jokalaria esan diguzue? Bai, Crespano, bai. Rio 2016. Oso ondo. Trukakea dator. Zuk esan hemen. Tokion ere parte hartuta. Baita Carlota ere, Zigandak. Anek berak bezalaxe. Oso ondo. Eta trukakia daukagu eta erabiltzeko aukera. Erabiliko dugu bai edo ez? Asier da eneko horrutzeko ditugu. Iker, ez dakit, Iker Gabriel Espartzan irizpide bera. Bai, Izen ez ez da. ezaguna. Ba, listo. Denboran atzera utziko dugu. Hola lagatzen dugu. Bai, venga, hola utziko Bai. dugu. Horrela utziko dugu? Bai. Eta ez dugu trukakirik erabiliko. Ez. Asier maeztu tarteko eremuan, ez alantzak Asier, baina ezagutzen duzu. Txirrindularia arabarra, uste dut. ez? Zuzen, 2008 Beijingen? Oso ondo. Ondo, Donostiarra. bai, Hori Donostiarra. Gainontzekoak zuzen, Ostra. eta ondo esan da. Arabarra. Bigarrenak izan zituen 2004an, Atenasen ere aritu zelako, brontzezko domina eskuratu zuen gainera. Iker Martínez de Lizardui. Sydneyn jarri dugu, zalantza askorekin? Bai, hori on daiteke hiru taldeetan. Belan aritzen da. Aha. Sydney 2000an ikusi genuen? Ez! 2008an Eneko Llanos 2000an! 2000an! Eneko Llanos eta bezarka bat triatleta veterano baitu dagoeneko. Oso ondo! Bira, geratu gara! Zuak ere veterano, lau saio, lau final, 1.080 euro pilatuta, bikote olimpikoa, irazki. Zalantza barik, etxeko danak zerrezanik ez, zeu bai. Behar zaituztegu gainera, urrengo arte!
Aur!